kreatibak. Anaitasuna. Greba orokorra. Tantzak. Zeruko argia. Lehen aberri eguna, Iruñean. Herri unibertsitateak. Egin. Ikastolak. Martxa eta borroka. Lau eskolak. Baiona. Hogeita masazpi, laro geita zazpi. Batu, jai egun, arrotzei, intsumizioa. De eredua. Udalbiltza. Gazte topagunea. Korrika. Euskal Jai. Korria. Korri komunikabidea. Kontua ez da oneraino heldu garela. Kontua da zer egitera goazten. Baietza sortzen. Ezker abertzaleak baduela motxila bat, behin eta berriro aipatzen dute. Eta esaten dute motxila horri uko egin behar diogula. Baguk argi eta garbi esango diegu, ez daitezen engainatu. Ezker abertzaleak ez dio sekula uko egingo motxila horri. Sekula. Motxila horretan, akatsak daudelako bai, hankasartzeak, aitortu izan ditugu. Guk ez daukagu problemarik autokritikarekin, esan izan dugu. Gure herriari zorgatzaizkiolako, iraultzailea delako, baino bereziki ez garelako haiek bezelakoak. Motxila horretan sufrimendua dago bai, sufrimendu handia. Inori, baita guri ere, gustatuko zitzaigukeena, baino askoz handiagoa. Sufrimendua gure baitan pairatu duguna, baita ere beste batzuei eragin dieguna kontziente gara, aitortu dugu eta guregan hartu dugu ardura hori. Baina motxila horretan ere badago borroka, badago sakrifizioa, badago eskuzabaltasuna, badago ilusioa, badago borrokarako grina eta badago maitasuna, maitasun handia. Eta motxila horretan daramatzagu gurekin batera, 1936-tik ona, herri honen askatasunaren alde, bizia eman duten militante abertzale guztiak. Gurekin daramatzagu horiek motxila horretan, bai. Esaten digute, errelato bakar horren defendatzaileek, borrokak ez duela ezertarako balio izan. Guk esaten dugu, Ezker abertzalearen borrokari esker, lortu zuela herri honek, Euskal Herriak, frankismotik bizirik ateratzea. Guk esaten diogu, borrokari esker, lortu duela Ezker abertzaleak, 1978ko erregimena azken hamarkadatako krisirik sakonenean murgilaraztea. Eta guk esaten dugu, borrokari esker, lortu duela Ezker abertzaleak ez bakarrik, baino baita ere, bai Kataluniarentzat eta bai Euskal Herriarentzat aukera leio historiko berri bat zabaltzea. Hori da guk esaten duguna. Herri honen asimilazioa saiestu edo galarazi dugu. Gaur da eguna, non Euskal Herria desagerrarazia nahi zutenean, menpeko nahi zutenean, bizirik eta zutik dagoen, bizirik, zutik eta burujabetza eskuratzeko determinazio guztiarekin. Ba, gaur da eguna, Espainiaren proiektua inoiz baino erakarpen eta txikimen indar gutxiago daukana. Gaur da eguna, herri hontan Euskal Herrian oro har independentismoa bigarren indar politikoa dena, bigarren indar politikoa eta hegemonia disputatzeko aukera handiekin. Horregatik daude bakarren batzuk hain urduri, horregatik daude bakarren batzuk hain kezkatuta lehen aipatu dudan errelato horrekin. Gaur da eguna, non mendeetan lehen aldiz, Ipar Euskal Herrian badagoen berezko instituzio bat. Instituzio bat, Ipar Euskal Herriko hiru lurraldeak bere baitan hartzen dituena, eta aukera handiak zabaltzen dituenak, Euskal Herri osoan
lurralde arteko elkarlanerako. Gaur da eguna, herri hontan oro har, gehiengo sozial bat dagoena erabakitzeko eskubidearen alde. Eta gaur da eguna, non herri hontan badagoen gehiengo bat, sakoneko aldaketa politiko eta sozial baten alde. Hori da, ezker abertzalearen garaipen politikoa. Hori da, arrokeriarik gabe, baino arrotasunez, apaltasunez, aldarrikatu beharrekoa. Eta orain zer, galdetuko duzue, orain zer, nik esaten dizuet, orain falta da irabaztea. Lehen entzun dugun bezala, ez ginelako jaio erresistitzeko, ez da erantzuteko ere. Irabazteko jaio ginen, irabazteko jaio ginen. Eta irabaziko dugu, ez egin zalantzarek, irabaziko dugu. Estatu bat, eraikitzea dugu jomuga bai, estatu bat. Eta hori pasatzen da, euskal gizarteari egitasmo independentista sendo eta egingarri bat eskaintzetik. Eta hori pasatzen da, herrigintza ziklo berri oso bat abiatzetik. Duela 60 urte, etaren sorrerak berpizkunde bat eragin zuen herri honetan. Berpizkunde kultural bat, berpizkunde politiko bat, berpizkunde espiritual bat ere. Horren ingurumarian sortu ziren euskeraren aldeko dinamikak, sortu ziren ikastolak, sortu ziren kooperatibak, sortu ziren gau eskolak, eta sortu ziren dinamika aldarrikatzaile asko eta asko. Bada, 60 urte beranduago, etaren amaierak ere, antzeko ziklo bati eman behar dio hasiera. Herrigintza ziklo berri bati, ezberdintasun batekin. Ziklo berri horren helburua ez dela izango aldarrikapen edo erresistentzia hutsa. Herrigintza ziklo berri horren helburuak behar du izan, Euskal Errepublikaren oinarri materialak jartzea eta eraikitzea. Ezinbestean gure betiko balorei begiratu behar diegu. Konpromisoa, elkarlana eta konfiantza. Konpromisoa, orain arte borroka izan delako gakoa, esan dugu, horri esker, iritsi da herri hau 21. Mende honetara, bizirik eta zutik. Bada, aurrera begira ere, zalantzarik gabe, konpromisoa eta borroka izango da gakoa. Landan, bai Korsikan, baina uruguaidarrak ditugu ere gurekin, eta hiru kasu horietan ere, ikusi dugu nola atzo, preso zirenak, preso sartu zituztenak, gaur egun gobernu buruak diren. Bada, ez egin zalantzarik, Euskal Herrian ere, herri honetan ere, atzo eta gaur preso direnak edo gauzkatenak, biharko egunean gobernu buruak izango darela Euskal Herri independente batean. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria sozialista! Gora Euskal Herria feminista! Gora!